Nafarroko gobernuak uholden planaren 0 mailari eutsi dio gertakarian noiz arinduko zain. Berdintasunaren aldeko berdina sariaren 8. ediziorako hautagaiak aurkezteko deia egin dien Nafarroko gobernuak herritarrei eta erakundeei. Osasun bidean, Nafarroko osasun zerbitzua pres arnaz birusak medio izango den laguntza eskaera handiagoari aurre egiteko. Azaroan batez besteko temperatura baino altuagoak izan ziren eta euri gutxi egin zuen. Maeztu Kontseilariak Nafarroak batera finantzatutako 2 proiektu bisitatu ditu Ruandan, IESa prebenitzeko eta tratatzeko eta urzaroetan erabezaroa babesteko. Euskararen arnazgunetako gaztetxoek 260 bideo aurkeztu dituzte arnazetik bideo sormen lehiaketan. Azaroaren 29 izoz pista irekitzenetik dagoeneko 2200 lagun baino gehiago animatu dira, horietako asko adingabeak, Iruñeko erdigunean patinatzera. Etxe bizitza beharrak aztertzeko galdetegia zabaldu du Baztan udalak. Ane Lindaneren bakarrizketa izanen dute asteazkenean Erratzuko elkartean. Nafarroko gobernua foru komunitatean uholde arriskoaren aurreko larrialdi planaren 0 maila indarrean mantentzen du denboralea noiz arinduko zain. Prezipitazio orohar gertakariaren hasieran espero zirena baino txikiagoak izan dira eta arga erreka goia jo du Iruñerrian igandeko gaueko 11:30 segunduko 206 metro kubikoarekin. Amparo López Herritzaingo Funtzio Publiko eta Justiziako Kontseilaria zuzendu du goizean larrialdietako aholku batzordearen bilera. Eta bertan izan dire Salvador Díez Barne, zuzendari nagusiak, suhiltzaile zerbitzua, foruzaingoak eta babes zibileko eta landa garapen eta ingurumen departamentuko teknikariek. Iragarpen meteorologikoaren arabera, euritek behera egingo dute nabarmen datozen ordutan, baina prezipitazio handiak pilatu dira azken egunetan eta ondorioz ibaien emarien monitorizazioari eutsiko zaio, ur maila altuekin jaisten baitira. Iruñeko arroan argaren punta igandeko 11 aterritan erran bezala eta 206 metro kubiko segunduko erregistratu dira. Orain jarraipena argaren beheko arrora leku aldatuko da. Bertan uholde arriskuko eremuetan gainezkatze puntualak gertalitezke, baina ez da espero biztanlegunetan eragin nabarmenik izatea. Larrialdia kontrolatzeko SOS Nafarro 112 zentroak ez du gorabehera nabarmenik izan gauean, ur putzuetatik haratago eta ez da inor kaltetu. SOS Nafarroak komunikazioa izan du gertakariak kaltetutako eremuetako udal ordezkariekin. Herrilan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiko konserbazio zerbitzuko elurrak kentzeko 76 makinaz osatutako dispositibo bat martxan du asteleheneko 8 aintzinera. Makina horiek beste agindu bat eman arte egongo dira martxan. Nafarroko gobernuak berdina 2025 sarirako hautagaiak aurkezteko deia egin die herritarrei eta erakundei. Sari horren helburua da foru komunitatean emakumeen eta gizonen berdintasunaren alorrean egindako lanagatik nabarmendu diren pertsonen edo erakunden jarduna nabarmentzea eta jendaurrean aitortzea. Sari honen 8. ediziorako proposamenak ostiral honetik abenduaren 6-tik hilaren 31 arte aurkeztu ahal izango dira. Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu den sariaren deialdian agertzen denez. Berdina saria 2018an hasi zen ematen Nafarroko gobernuak Blanca Fernández Bigera ikertzaile sozialari sari hori eman zionean. Ikerketaren eta irakaskuntzaren bidez genero ikasketa ezagutzagatik eta sustatzagatik aktivismo feministarekin batera. 2019an Alaitz elkartea jaso zuen aitorpen hori emakumeen ahalduntze soziala bultzatzeko egindako lanagatik. Hurrengo edizioan Asociación Lunes, Linas, Astelen Lilak Nafarro elkartea izan zen saria jaso zuen erakundea elkarte hori hilean behin eraildako emakumeak gogoratzeko sortu zen, eta ahalduntzeranz eta emakumeen eta gizonen arteko eskubide eta aukera berdintasunaren sustapenerantz evoluzionatu du. 2021an berdina sarian Nafarroko landa inguruneko familien eta emakumeen elkarteari AFAMER Nafarroa eman zitzaion.
landa eremuan emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren alde egindako lanagatik. 2022an desgaitasun fisiko eta organikoa duten personen Espainiako Konfederazioaren, COCEFen, Nafarroko ordezkaritzak saria jaso zuen emakumeen eta gizonen berdintasunaren alde eta desgaitasunaren eremuan haienganako indarkeriaren aurka egindako lanagatik. 2023an emakumeen eta edo feministen erakunde koordinakundarentzat Confim izan zen aintzatespen hori emakumeen elkarten arteko lankidetzaren bidez berdintasuna sustatzen laguntzeagatik. Eta azkenik 2024an salerosketaren aurkako elkarteari eman zitzaion berdintasuna sustatzen laguntzagatik eta sexu esplotaziorako emakumeen eta neskatoen salerosketa desagerrarazteko egindako lanagatik. Negua iristearekin eta tenperaturak jaistearekin batera arnas infekzioak areagotzea espero da Nafarroko Foru Komunitateko adin talde guztietan. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren asteko zaintza epidemiologikoaren azken txostenean abenduaren 4an argitaratua jasotzen denez. Arnas birusen zirkulazioa urte sasoiontako tarten barruan aurkitzen da. Azaroaren 25etik abenduaren 1 bitarteko astean arnas infekzio akutuen tasa 605 kasu izan zen 100.000 biztanleko, horietatik 29 gripe sindromeari dagozkio bat, koronavirusari eta 12 neumoniei 100.000 biztanleko. Lehen mailako arretaren kasuan helburu nagusia da eskura dauden baliabideak optimizatzea osasun zentroek denboraldi hontan izaten duten asistentzia presio hori erantzun egokia eta eraginkorra emateko. Horretarako, agendak egokitu egiten dira profesionalek arreta emateko duten gaitasun handitzeko, bai aurrez aurre, bai etxean. Itzorduak eta jarraipenak atzeratu egiten dira, premiazkoenak lehen etxiz, edo jardunaldiak luzatzeko aukera zabaltzen da, bai medikuntzakoak, bai erizaintzakoak eskaera hala eskatzen badu bertzea bertze. Aurten berrikuntza gisa Ermita-Gainako Osasun Zentroan etengabeko arretarako 3. gune bat irekiko da Iruñan, abenduaren 9tik urtarrilaren 31 arte lanegun guztietan, 4etatik 8 eta hurrengo 8 asteetan, ospitalez kanpoko ohiko larrialdi zentroekin, San Martingoarekin eta Agustin Txurikoarekin bat egingo du, hoiek ohiko ordutegiari eutsiko baitiote. Azaroan batez besteko baino temperatura altuagoak eta prezipitazio gutxi izan ziren Nafarroan, landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuak hilero egiten duen iruzkin meteorologikoan jasotzen denaren arabera. Euri gutxi egin arren, urtegietan bildutako ura urrian 160 izatetik egun 165 izatera igaro da. Zehazki azaroa oso beroa izan da ipar partean eta oso beroa hegoaldean. Erregistratutako temperaturak batez besteko balioen gainetik egon dira Nafarro osoan. Prezipitazioei dagokionez hilabete oso idorra izan da salbu eta erdialdean, Lizarraldeko hegoaldean eta Erriberagoitiko eta Iruñerriko estazio batean, non hilabete oso lehorra izan den. Prezipitazioak urriak izan ziren Nafarro osoan, batez besteko balioen 150 baino gehiago estazio pare batek baino ez zuten erregistratu. Azkenik haize bolada handienak Aralarren 156 km orduko hilaren 25 eta 24an, Gorramendin 155 km orduko hilaren 25an eta 155 km orduko 24an, eta Erreniegan 134 km orduko 25an izan ziren. Eskubide sozialetako ekonomia sozialeko eta enpleguko kontseilari den Carmen Maeztu buru duela Nafarroko ordezkaritzak Ruandako lankidetza proiektua bisitatzen jarraitzen du eta azken ordutan, Bita eta Paz gobernuz kanpoko erakundearen eta UNICEFen hainbat zentro bisitatu ditu. Maeztu kontseilaria Ines Jimenez gizarte babeseko eta garapeneko lankidetzako zuzendari nagusia eta Marta Mañeru Nafarroko gobernuz kanpoko erakunden koordinatzailearen ordezkaria UNICEF Ruandako talde arduradunarekin elkartu dira Kigaliko Kimisagara gazte zentro batean, zentro hoien garapena eta funtzionamentua azaltzeko. Hiriburuko zentro horrek UNICEFek Nafarroko lankidetza funtsekin bultzatu dituen antzeko ezaugarria ditu eta haurrak eta nerabeak zaintzeko eta babesteko kalteberetasun arrisku handia duten Ruandako 4 barrutitan garatu dira. Nafarroko gobernuak 4 gazte zentro babestu ditu mugan barruti bakoitzeko bat eta tresna, ekipo eta hornidura funtsesko eta beharrezko bidez indartu da koordinatzailentzako
trebakuntza eta tutoretza saioak barne. Nafarroko gobernuak emandako 94.103 ekarpenekin proiektu hori kudeatzen lagundu da. Gazte zentroek estigma gutxiago sortzen duen giro atsegina eskaintzen dute, izan ere, zerbitzu integrala eskaintzeko diseinatuta daude. Nerabe eta gazten artean ezinbestekoa den osasun mentalarekin lotutako gaiak lantzeko. Bai eta sidaren, hiesaren eta sexu eta ugalketa osasunaren prebentzioa eta tratamentua lantzeko ere, jarduera horren bidez nerabek eta gaztek sexu eta ugalketa osasunari buruzko kalitatezko informazioa eta hezkuntza materialak eskuratzen dituzte. Bai eta gazte zentroetan egiten diren probak, hiesa probak zerbitzuak ere. Arnasetik bideo sormen lehiaketa Arnasagara programaren barruan kokatzen da Nafarroko Gobernuak Eusko Jaurlaritzak eta Udalerri Euskaldunen Mankomunitate Guemak sustatutako proiektua da. Eta euskeraren arnasguneak dira udalerri euskaldunek euskeraren bizitasunerako duten balioa ikusaraztea eta bertako hiztunak ahalduntzea du xede. Aurtengo 3. edizioa da eta sari banaketa Gipuzkoako Bergaran izan da. Bideo sormen lehiaketa honek argazgunetako gaztei jartzen diarreta haien hizkuntza ohituren inguruan hausnarketa eragiteko eta sormena pizteko. Horregatik Arnasetik lehiaketa arnasgunetan bizi diren 10 eta 16 urte bitarteko ikaslei zuzenduta dago. Nafarroko eta Euskadiko 40 udalerrik izan dute ordezkaritza 3 kategorietan, bakoitzean parte hartzailek erronka bati egin behar izan diote aurre. Lehen hezkuntzako 5. eta 6. ikasmailetako ikaslek beren herriko txokorik kuttunetarako bidea erakutsi behar izan dute. Eta derrigorrezko 2. hezkuntzako lehen eta 2. ikasmailetako ikaslek beren herrietako urteko egunik berezienetako nola prestatzen duten beren burua erakutsi behar izan dute. Eta azkenik DBH-ko 3. eta 4. ikasmailetako ikasle berriz, kazetari lanak egin eta kaletan zehar jendeari galdetu behar izan diote herriko zein beste personaren azalean jarriko liratekeen. Guztira 6 sari banatu dira, kategoria bakoitzean epai mailak hautatutako lanik onenak 500 euroren balioa duen saria izan du. Bertzalde, balio bereko publikoaren saria ere jendearen bozketa bidez hautatua banatu da. Aurtengo sari banaketaren anfitrioia izan den Bergarako Udalak gainera, herriko lanik onenak saritu nahi izan ditu eta 250 euroren balioa duen sari bana emango die herriko bideo irabazlei. Sariak besteak beste Irisarri lan, gure zirkoa, Durangoko azoka eta zenbait ihes geletako sarrerak eskuratzeko edo EITB-ko goazen eta irabazi arte telesailen merchandising produktuen gastatzeko bonuak izan dira. Azaroaren 29 izotz pista ireki zenetik Iruñan, dagoeneko 2.200 lagun baino gehiago animatu dira. Hoietako asko adingabeak, Iruñeko erdigunean patinatzera. Urtarrilaren 6 arte egonen da Sarasate pasealekuan, Eguberrietako oporraldiarekin bat eginez, aisialdiko eskaintzez ezik merkataritza dinamizatzeko elementu bat ere bada eta behin-behineko azpiegitura hori. 285 metro kuadro da luze zabalean eta 10 bider 45 metroko argi estalkia eta 90 lagunendako lekua ditu, adin guztietako jendearen erakargarri. Sarrerak 8 euro balio du eta ordu betez patinatzeko eta patinak alokatzeko eskubidea ematen du. Iruñeko udalak deskontoa jarri ditu taldeentzako eta hainbat kolektiboarentzako eta kasu batzutan 123tik gorako desgaitasuna dutenendako eta itsuendako adibidez sarrera debalde izanen da. Izotz pista urtarrilaren 6 arte egunero egonen da erabilgarri goizez eta arratsaldez 11 arratsaldeko 3 eta 4 10 baina Gabon egunean, Eguberri egunean, Urtezar egunean eta Urteberri egunean ordutegi berexia izanen du. Gabon eta Urtezar egunetan instalazio ixteko ordua 7 aurreratuko dute eta Eguberri eta Urteberri egunean 12 atzeratuko dute irekitzeko ordua. Baztango udalak hurrengo 5 urteetarako dauden etxe bizitza beharrak zeintzuk diren aztertu nahi ditu eta horretarako galdetegi bat zabaldu du herritarren artean. Etxe bizitza baten beharrean daudenei alokairua, etxe aldaketa, etxe erosketak zuzendutako galdetegia da eta bertan bildutako erantzunak lagungarriak izanen dira herritarren etxe bizitza behar errealak zeintzuk diren ezagutzeko.
2025ko urtarrilaren 13 arte izanen da galdetegia betetzeko aukera. Baztango udalak eta talde feministak umore feministaren zikloa antolatu zuten irailean eta urria hilabetean, 3 bakarrizketekin. Hala ere, Ane Lindane, humorista bizkaitarraren saioa bertan bera geratu zen, beraz, aste honetan aurkeztuko da bere umore punki eta zirikatzailea. Hau abenduaren 11an izanen da, asteazken honetan arratsaldeko 7 erratzuko elkartean.